rimestami. Artistiko plazatik abiletuko ga, unen aldia, berien mendiri tontorrea jatzeko. Ibilbideek 6-7 kilometro eriko ditu, gutxi gora bera esperoa bi orduten gora ikia, beste kostatuka gutxi gora bera, lau orduko ibilbidea izanen da. Presoen giza eskubideen alde, urratuak jarraitzen dutelako, eta zertarako urtarrilean abian jarri zen tren bat, eta bagoi bat sortu dugu. Bai, askotan erreaktibazioa zaila izaten da, gure bizimoduakin, beti mendian egote gehalako, eta orduan egenun pixka eta aktibatu mendi partea. Ekimen honekin preso eta iesnari guztiak etxeratzea izango litzake egokiena, giza eskubideak bermatzea, ez daudela bermatua gaur egun, eta gaur sortuko dugun bagoi hori mantentzea.